San Isidro pasa berri da, garai batian festa oso handia izaten zen, ez, gehien bat landa eremuko jendeantzako eta pixka tradizio hori mantentzeagatik eta aitzaki bezala hartuz, ekoizleei nolabait eskerrak emateko azokateatik pasatzekea, dantzariak izan dira, musika pixka bat eta pintxo txiki bat besterik gabe. Ekoizleak omenaldia ondo hartzen dute beti, ez, baina reklamatzen dute urtean zeharreko lanketa hori, ez egun batekoa, hortan arrazoia dute eta hortan saiatzen gea, ez. Ondo dago, egun bat izatea bakoitzak berea ospatzeko, baina lana garbi dago urte guztian zehar egin behar dela. Egun berezi hau baita baliatzen da jendearekin harreman zuzena eukitzeko, ez, eta harreman zuzeneko horrek balio du gero urte gozoko lanketa hori errazagoa izateko, ez, zalantzai gabe. Aurtengo negu guztien ibiliga azoka eta gaur etorria, arrautza batzukin da babia eta gau zumu sahara, zumu, ibarri saharan zumukin. Ondo dago, bai. Zer, bintxok eta hola, noizik behin baserritarra pixkat aprezitzia. Zago gauza handi bat, oseak lenguan... Sartze gaituela. Uste gendun lenguan izango zela eta pasazan eta eskendun uste. Eta gaur sorpresa hartu du. Da, hau segituin behar du. Politxe da. Pues egun handi bat, baserritarrak bere eguna behar baitu. Beste lantegi batzuk dauzken bezala guke, gure San Isidro, pues... Asko mati. Bai. Zago gauza handia da. Zan nahi nuke gure jobila hau da. Eta pentsatu, kalen bizi eta basarri bezala goien lanen aire eta zemataineko gogokin aitzegean.